Bale, ba, eguardion guztioi eta mila esker etortzagatik. Gaurko honetan, Euskal Herria Bilduko mai politikoak balorazio pausatuago bat egin du, atzokarekin konparatuta, eta beraz hori konpartitu nahi dugu, bai zuekin eta zuen bitartez Euskal Herri osoarekin. Gaur berriz ere eskerrak ematen hasiko gera. Gure ustez Euskal Herria Bildu sekulako kanpaina egin du, eta sekulako kanpaina egin du, bere jendeak sekulako kanpaina egin duelako, eta beraz, bai gurekin ibili direnak, bai mitinetan lan egin dutenak, bai herrietan zerrendetan jun direnak, mitinak egin dituztenak, kartela jarri dituztenak, gure militantzia guztiari eskerrona eman nahi diogu berriz ere, bihotzez sekulako lan egin dute, eta beraz hori da lehenik eta behin esan behar duguna. Bigarrenik ere, eskerrak eman nahi dugu parte hartu duten guztiei, guri bozkatu ero ez, zeren eta azkenean badakigu, jende asko, azken momentura arte, zalantzan egon dena, guri bozkatu ero beste bati bozkatu, ez dakigu zer egin duten azkenean, baina konfiantza osoa daukagu, etorkizunean jende askoz gehiago bozkatuko digula, eta beraz, eskerrak eman nahi dugu ere, pentsatu dutenei, agian Euskal Herria Bilduri botua eman behar ziotela ez. Eta hirugarrenik eskerrak eman nahi diogu, nola ez, atzo egin genuen bezala presoei, gure aldeko kanpainaren duten presoei eta senidei, beraiek ere nola baitere olatu honetan, eraikiden olatu honetan parte hartu dutelako. Bigarrenik, gaur egingo dugun hausnarketan, emaitzak termino kuantitatiboetan eta termino kualitatiboetan planteatuko ditugu. Eta atzo egin genuen, baina gaur errepikatu nahi dugu, dato zehatzak eta unetik eunean baditugulako. Lehenik eta behin, balorean jarri behar dugu Euskal Herria Bilduk egin dituen emaitzak. Euskal Herria Bilduk bozka kopuru ikaragarri bat lortu du, sekulan lortu ez duena, ezkerreko independentismoak sekulan ez ditu lortu atzo lortutako botu kopuruak, hori dato objetibo bada, badakigu politikan gauza asko eztabaidatu egiten direla, baina dato objetibo batzu mai gainean jarriko ditugu. 347.000 bozka jaso zituen atzo ezkerreko independentismoak. Sekula santan lortu ez duen kopurua. Eta beraz, hori da dato objetiboa. Araban, Gasteizen, Iruñan, Bilbon, Nafarroan, sekulan lortutako emaitzak lortu ditugu. Eta hori da, lehenik eta behin, mai gainean jarri nahi duguna. Bigarrena, 1247 zinegotzi ditugu, eta beraz, Euskal Herria Bildu, eta beraz, ezkerreko independentismoa da, lehen indar municipalista ego Euskal Herrian. Eta hori ere, datu objetibo bada, eta datu objetibo bezala, helarazi nahi diogu gure jendeari, eskerrak emanez, egindako lanagatik, fruitua hori da, lehen indar municipalista gera, inoiz eukiditugun emaitziko berenak eukiditugu termino kuantitatiboetan. Europako hauteskundi buruz hitz eginda ere, milioi bat eta 250.000 bozka gutxi gora bera atera ditugu, ezkerreko independentismoarekin, galiziarrekin, katalanekin eta bar, hiru diputatu ditugu, eta beraz, bueno, zorioneko emaitza bat lortu dugu, berriz ere Europako Parlamentuan egongo gara. Hauek emaitza kuantitatiboak. Emaitza kualitatiboei buruz, egia da, guk jarrita genduzkala erronka batzuk, eta orain batzuk horrekin neurtu nahi gaituzte, eta esan behar duguna da, nola baitere, oso grazioso egiten zeigula esaten dugunean, zeintzan Euskal Herriare Bilduren helburua hauteskunde honetan irabaztea? Mundu guztiak duen helburu berdina du. Eta guk sekulako emaitzak aterata ere, egia da kualitatiboki gauza batzuk gertatu direla. Adibidez, Nafarroan ez diogu eutxi aldaketari. Naiz eta esan behar da, aldaketaren aldeko indarrak 20 parlamentario dituztela Nafarrako parlamentuan. Eta PSN-ek 11. Baina guk 20 ditugu. Eta beraz, zergaitik gertatu da hori, ez da izan Euskal Herria Bildu fallatu duelako. Euskal Herria Bilduk sekulako emaitzak egin ditu Nafarroan, eta Iruñan zer esanik ez. Beste batzuk desinflatu dira, eta beraz, hori da arrazoia. Beraz, hori horrela planteatu behar da. Egia da, Gasteizen eta Gipuzkoan, ez dugula irabazi, Gipuzkoan hori bilgera, municipalistak diren botoetan berdintuta gaude,
eta Gasteizen ez dugu lortu alkatetza. Bueno, hori onartu egin behar da, baina ni kanpainan askotan esan dudan bezala, batzutan irabazi egiten da eta beti ikasi egiten da. Eta guk ikasi duguna da, ezkerreko independentismoak sekulako emaitzak dituela kuantitatiboki eta kualitatiboki gauza batzuetan ez duela bete bere helburuak, beste askotan bai. Adibidez, herri pila bat berreskuratu ditugu, batzuk lehen aldiz, Gipuzkoan eta Bizkaian ere bai. Eta beraz, hori ere esan behar da. Zentzu horretan, gure ustez, etorkizunari begira, guk hiru nolabaiteko reflexio egin nahi ditugu. Zergaitik indartzen da ezkerreko independentismoa? Progresioan, Municipalak, orokarrak eta orain municipalak eta europearrak berriz. Progresioan goaz eta beraz igotzen ari garen indar politiko bat gera edo movimendu politiko bat gera. Indartzen goazena. Zergaitik gure ustez? Lehenik eta behin, kanpainan esan dugu. Gure ustez, gero eta garbiago dagolako, euskal jendarteak bere baloretan gero eta gehiago bat egiten duelako ezker independentismoak erreflejatzen eta defendatzen dituen baloreengatik. Bigarrenik, jendeak badakielako ezker independentismoak baduela ibilbide horri bat herri honentzat, oso garbia. Jendeak badakik zer nahi dugun, zeintzu dira gure helburuak eta bar. Eta beraz, jendeak badu konfiantza bat ibilbide horri horretan. Hirugarrenik, kuriosoa baldin bada ere, indar municipalista, lehenengo indar municipalista gera. Batzuk zalantzan jartzen dute gure gestio eredua. Baina gure gestio ereduan herrietara joaten denean, jendeak saritu egiten du. Eta horregatik ere, etorkizunari begira, gu gauza jendearekin egiten duelako, dugulako, eta jendea erdigunean jartzen dugulako, ba, igoko gera etorkizunean ere. Beraz, gure ustez, emaitza ezin hobeak dira termino kuantitatiboetan, eta gehiago esango genuke, ezker independentista oso indartsua eta oso indarrean ateratzen da. Eta gu konsideratzen dugu guarela motorea Euskal Herrepublika bat eraikitzeko herri honetan, eta beraz konfiantza guztiarekin gaude, ikasi egin dugu, gauza batzutan irabazi dugu, beste batzutan ez, baina emaitzak termino kuantitatiboetan guk berriro diogu historikoak dira. Ezker independentistak ez du sekula santan alako kopuru, boto kopururik euki Euskal Herrian, ego Euskal Herrian, eta beraz datu horrekin gelditzen gera. Ikasiko dugu, gauza gaizki egin baldin baditugu toki batzuetan zuzenduko ditugu, baina nik gauza batekin bukatu nahi dut gaurko konparezentzia hau mai politikoaren izenean. Euskal Herria Bilduk eta ezker independentistak etorkizuneko indar politikoa da herri honetan, eta etorkizuna ezker independentistaren eskutik etorriko da herri honetara inongo zalantzarik gabe. Horregatik, gero eta gehiago indartsuagoak herri honetan.